Bueno, oraingo honetan, orain esplikatuko dizuen non gauden, zehazki Metauteneko distritoan, bai, distritoan gaude, orain Oiana, Oiana, bai. Oianarekin elkarrekin elkartu gara hemen, pixko bat esplikatzeko gaurko etapa zer den, non gelditu garen, hemen ikusten balen baduzue Boilurrare museoa dugu, edo ni bezala ez malmazen egiten, nik trufare museoa, trufa boilurra euskeraz omen da, nik ez nekien, hasi gaur ere bertze zerbait ere ikasi dut, eta Oianak esplikatuko gaitu ongi zertan gelditu garen hemen, gaurko etapa zertan datzan, esplikatuko gaituzu zer egingo dugun, eta zer ikusiko dugun, hasi hitza zurea da. Bale, kaixo, bale, berak esan bezala, Lizarraldean gaude, eta Lizarraldean bada, bai, Metautengo distritoan. Eta bueno, Metautengo distritoan baditu 6 herri, eta badugu Boilurraren museoa. Eta hemen gelditu gara, bueno, gaurko etapa hasteko. Hemen gaude, eta txirrindulez, herri ezberdinak ezagutuko ditugu. Metauten ezagutuko dugu, eta Metautenen, bueno, itxein dugu tejeriak eta nola leheno zeuden. Gero Oiogoienera igoko gara, eta Oiogoienetik txopera deitzen dago, Oiogarreneko txopera zeharkatuz, Ganuzara ailegatuko gara. Eta gero, Ganuzatik Arteagara, bai, Baiarako beste herri bat, eta Arteagatik, bueno, hemendikan, Zufiara. Eta zer dugu Zufian? Zufian baitu oso balsa politak, oso txoko polita, tirolinarekin, eta beste berezitasun bat bada, hemen Basko Navarro bide berdea topatzen dugula. Eta gero izango genuke aukera Basko Navarrotik, edo Lizarraruntz jo, edo Zufiatik Murieta eta Gasteizeruntz. Bira. Orduan, bueno, bai, ideia da Basko Navarrotik kanpo ere, beste txoko polit batzuk badaudela. Bueno, ikusten, barkatu, ikusten duzu hemen, prestatuta daudela, hemen informazioko panel hau dugula, eta bueno, berak errandun bezala, erakargarritasuna dauka, prestatuta dago ere bai ibilbideak egiteko, bizikletarekin egiteko ere bai erosoa da, ongi dago. Eta, bueno, guain ingo dugun gauza bakarra da, gu prest gaude, bizikletan gainen jarriko gara, eta ingo duguna da hartu, eta Oianak esplikatu dugun ibilbidea egingo dugu, eta hor bertan egongo gara gauzak esplikatuko gaitu, zer ikusten aldugun bidean zehar, así que... Gauzatxo txiki bat ahaztu zait, Lokiz, ez duela esan, baina bidean Lokiz denbora osoan gure ondoan izango dugu. Bale, pues hortxe utzi dugu, hasi que guazen prestatzera, eta martxan jarriko gara. Ongi. Bueno, Oiana, hasi gara martxan. Bai? Oraintxe bertan, errandugun bezala, Metautenera bagutzi, ez? Metauten da hemengo bertze herri bat, ez? Herri txiki bat. Herri txiki bat. Bale. Eta... Ia guztiak dira txikiak. Bai. Nola errandugu sarrerakoan Metauteneko distritoa? No. Metautengo distritoa, bai. Distritoa. Eta zergatik izena hori edo zergatik distritoa edo... Begia esan, lehen elkarturik zegoen Aillin Baiara eta Metauten, osoa bat zen. Eta, pues, independizatu zen. Eta, ez dakit, igual hortik Metautengo distritoa. Egia esan ez dakit. Derecha. Hemen. Eskuin. Bai. Bale. Distritoa. Eta zu izatez nongoa zara? Oiogarrenekoa. Hori da gero bisitatuko dugu herria, ez? Bueno, pasako gara. Herritik ez, ondotik. Ondotik. Justo herri hori ez dugu ikusiko. Bale, bueno. Justo nire herria. Bueno, pues... Baina, bueno, beste batean. Bai, etortzen bali mazarete bisitatzera eskualde hau,
hortxe. Jakin dezazuen, bai Jakin ere. dezazuen, Urbasa hor goian daukagu ere bai. Urbasa ez? Hori ez da? Bai, hor goian, Ah. bai, bestaldean. Hori, ez? Bai, handia. Urbasa handia. Eta gero Urbasa, bai. Bueno, pues... Orain eskubi? Ezker, hemen. Ezkerra, bai. Vale. Hala, sartzen gara hemen, aber kamarak ere agontatzen digun. Bueno, Jana, eta biziketak intzu ibiltzen zara edo nola? Bueno, txirrindularia ez naiz. Ez. Gustoko dut. Denbora librean bai egiten duzu igual. Bai, Hor ikusi dut, kirola orokorrean Bai, kirola. gustatzen zait. ikusi dut, maiotean... Begira, hemen dago tirolina bat, Aha, egin zen hau solanez. bira, Herrikoek, hemendik orain? hemendik orain, eskuin. Eskubi. Hori da. Egia erran, ez dakit antzematen duzuen, baina lautada polita da hor. Ikusten diren mendiekin eta, egia da, Bai, hori loki. eguraldi ona tokatu zaigula, eta bistak ederrak daude. Bai. Eta ez, erraten itzun ikusi dudala zure maiotean, pabas edo hori, Bai. zer da, esplikatu, zer da hori? Beno, pabas da, mendia gustoko dugu, Aha, eta neska talde bat elkartu ginen, bira ze ongi. zeinak ez garen ez mendizale, mendizale gara, txirrindularia gara, Aha. eskiatzailea gara, Denetik egiten duzu. denetik. Eta nola, helburua ongi pasatzea den, Claro. pues izena pabak Ongi deitzen da. gaituzte, Aha, eta egin genuen ekipazio hau. dira ze ongi. Eta zenbat zarete, elkartzen zaretena, zenbat zarete taldean? 8. 8, Bai, Eta egiten dituzue irteerak eta horrela gauza diferenteak, ez? Mendirateri, bai, bizikletan ibiltzen zarete. bai, trabesian ere, Aha, eta parrandan. parrandan ere bai. Bai. Eta guain egin behar dugun ibilbidea, más o menos, ze distantzia dauka gutxi gora bera. Badakizu, Mapan zegoen, baina... 11 kilometro edo horrela. 11 kilometro, bai. Ara, Gutxi gora bera. arazoak, beti bezala, Bai, kamara. 11 kilometro. Eta bitartean, Oianak esplikatuko digu, nondik pasatzen garen, zer ikusten dugun, Bai. zergatik prestatu duzuen, horrelako, suposatu nahi dut, hor, trufaren museoa, edo nola da euskeraz? Boilurraren museoa. Boilurraren museoan, zegoen kartela horretan, prestatuta zaudet ere bai, ez? Pixka bat bultzatzen duzute turismoa, ez? Bai bizikletan, edo oinez etortzeko, ez? Hori da. Hombre, azkenean, mendik bagoaz, begira, orain pasatzen ari, edo zeharkatzen ari guna, Bai, hau da, boilurra jasotzen den soro bat. bira. Nola da? Hemen ezkerrean. Bai, ikusten duzuena? neguan boilur beltza hartzen da, Aha. eta udarako boilurra. Bai, Eta hori nola hartzen da? Hori lurrean daude, ez? lurrean daude, Lurre azpian. bai, sustraietan, Aha. eta txakurren bitartez. Bira. Bai, Eta hori, hori nola urtero jasotzen da, Bai. bera bakarrik jaiotzen da, edo haziak ez, urtero jasotzen da. Bai, gauza ezberdinak egiten dizkiote, Aha. baina, bai, urtero jasotzen den zerbait da. Eta, hori, bere garaian boilurraren museoa egin zen, eta duela 3 urte, lursare, eta Nafarroko gobernuko diru laguntzarekin, Bai. hobetu genuen, gaur egin behar dugun Bira. ibilbide osoa. Bai, Bira. Osea, proiektua bazegoen eta hortxe zaudete lanean ere bai, hori oraindikan eraikitzen, ze igual zati batzuk oraindikan ez daude eginda, ez? bai, geroz eta gehiago betzen. Aha. Eta bai, gure ideia, azkenean, turismoa eta sostenibilidadea. Bai, ez? Bai. Oso leku aproposa da, txirrindulez etortzeko, Aha. eta kotxeaz pixka eta azteko. Bai, ez? Bai, Hor, hitzordua egin dugun lekuan,
Boilurraren museoan hor, aparkaleko handi bat zegoen, ere parke bat uste dut ere bai zegoela. Bai, Hori nahi duzute, erabili pixka bat ere bai zuek, jendea edo bisitariak etortzen dienean hor aparkatzeko leku bat, ez? hori da. Aha. Eta gero ja hortik, espazio natural ezberdinetara Hortik, ez? joan daitezen, bai, Vale. hemendik. Bez, hemen badago beste Bai. soro bat. Bueno, lehendabiziko igoera txikia egin dugu, Bai, bai. Eta hor ikusten dut herri bat, Bai, hori Oiobarren da. Oiobarren. Eta gugoaz horrat, ez? Oiogoien. Vale. Oiogoien, bada, oio esaten omen da dela gallina, Bai. goiko gallina. Oioa. Aha. Oiogoien eta Oiobarren Azpikoa. azpikoa. Bira. Bueno, igual beste norbaitek beste esan nahi bat. ematen Bai, dio. bai. Baina, bueno. Bez, hemen badago beste bat. Eta bueno, hori guztira, badira, 270 biztanle. Bira. Herri guztietatik banatuta, ez? Bai, Vale. Osea, distritoak hartzen du, zenbat? 6 herri. 6 herri. Hoi da. Guk eskualdea erraten duguna, pues hauek distritoa, ez? Estatu Batuetan erraten duten bezala. Distritoak. Hemen ere bai. Niretzako lehendabiziko aldia da, hori ditzen dutena, hasi que bira. Zerbait ere ona izango du horrelako gauzak etapak egitea, eta gauza berriak erakustea, eta hemen gaina non eta Nafarroan. bai. Así que gero ingo dugu gonbidapena zuek etortzeko onat, merezi du. Ez bakarrikan bizikletan ibiltzeko, oinez egiteko, edo mendira, urbasa handiara joateko, hemen aukera desente daude, Lizarraldean. Hau Lizarraldea da, ere bai, ez? Lizarraldea. Aha. Baina hemendik urbasara oinez, pixkat urrun. Hemendik dago- oinez lokizera. Bertze herri bat, Galdeano edo Bakedano eta horiek denak, hortik igo alda. Galdeanotik, Urbasara. bai, eta Bakedano ere bai. Eta Bakedano. Bakedano badago justo lokizen atzealdea. Aha, vale. Bueno, han. Vale. Ze, honen atzealdean badago Valle de Lana. Aha. Deitzen zaiona, Rusia. Bueno, ikusten dugu ere bai, trafiko gutxi hemendik, ere bai, momentuz. Bai. Hemendik saiatu izan ginen bidez Bai, jarraitu, baina bueno, ezen bide, ezen Ja. eremu publikoa, izik eta pribatua, aha. eta ezin izan genuen akordioa egin. Baina bueno, nola, kotxe gutxi dauden, pues, Bai, egia da. Hau erran dugu Oiogoien, ez? Goikoa. bai, Eta gero jetxiko gara, Oiobarrenera. Oiobarren eta Ganuzara. Vale. Ondo, bertze helburu bat egina. Hemen ze aipatu dezakezu Oiogoieneri buruz. Pues herri guztietatik txikiena dela, Txikiena. eta hor goian ikusi aldugu baseliza txiki bat Aha, deitzen dena bai. San Victor. Eta hemendik bada kotxez igotzeko lokizera, Aha. goian dagoen Santiago baselizara Vale. igotzeko bidea. Bai, badago bide bat. Bira, hor txari gara aietzen, Oiogoien. Bai. Orain ere aldapa dugu edo aldapa jetxi. Oiobarrenera jetxi. Orain badugu aldapa txiki bat, Igotzeko. eta gero ja jaitsi. Ongi, momentu seguraldea ere ona, Bero, bizikletan ibiltzeko berotu gara. Haizea egiten du, pixkat. Bai, ara honeko Bai. haize asko egiten du. Hortik da? Bai, eskubi. Vale. Bueno, pues, a ver. Segituko dugu goti, hor ikusten dut, karteltxo bat, hori da. Ganuza. Hemendik, ez? Bai, Venga, pues, guazen.
Xopa! Arazoak kamarakin. Eta zoro hauek badira garia eta garagarra. Aha. Berde iluna garia, berde argia garagarra. Kamarakin arazoak. Bai? Bai. Gelditu nahi? Ez. Horen Zer- aldapa bera, Bai. Bueno, guain. Malda beti. Oio barren. Eta hor Jorramendi. Han ez, bai. Bai. Eta honi deitzen zaio el regacho de las brujas. Ah, bai. Bai? Dauka historiaren bat edo? Bueno, asko izango ditu, Bai, baina ezagunena edo nik entzundakoa bazen emakumea gehien bat herri batetik bestera jaten zirenean, Bai, berandu etxera ez bueltatzeko, bai. esaten zieten cuidado en el regacho de las brujas, Aha. que salen las brujas. Eta bazen beldurra pixka bat sartzeko intentzioarekin edo. Ez dakit, Ja, bueno, kondaira bat. kondaira bat hori da. Hori da. Bai. Eta han, erauleko arkaitza, Aha. hor San Fausto hor Ah, bale, eskalatu egiten da. eskalatzen da, ez? Bai. Eta gero, beste hori, Belastegi. Ibilbide polita, giarran, lasaia, Bai. bizikletakin egiteko, oinez egiteko ere bai, nahi izan ezkero, Bai, Lokiz beti hor ondoan, bai. eta auzolaneko beste proiektu bat izan zen banku hauek. Bai, dituzue? ikusi ditut bai bankuak. Deskantzatzeko, Bai. itzaletan ongi dago bai pentsatua. Bai, jende nagusia asko. Bai, ez? Berritu genuenetik, bidai hau berritu genuenetik, ez bakarrik txirrindula zibiltzeko, baizik eta... Aha. Bai, oinez eta, ez? Bai, oinez joateko ere. Eta Boilurraren museoari buruz, Boilurraren museoa hor dago, bisitariak etortzen dire, suposatzen dut hor, Bai. zer eskaintzen du museoak, historian, nola lantzen den, nola hartzen den, ez? Hori dena esplikatzen du museoak. Bai, hori guztia, eta trufa esperientzia. No, zuzen Vale, edo? hemen zuzen da. Vale. Hemen, bai, oso polita dela, Bai. oinez ibiltzeko, Aha. ibilbide bat goruntz, dijoana. Hemendikan hasiko litzateke. Bai, Ikusten duzu hor frenteen. eta hortik Ibilbide bat, polita. kobazulo bat zeharkatuko genuke, eta Aha. Lokizen egongo ginateke. Bira, harriak ere markatuta daude. Bai, auzolanak ere Aha. bai. Oiobarreneko txopera dau. Oiobarreneko txopera. Bai. Hortxe gelditu da. Erran duzu, trufa esperientzia. Bai, Boilurraren museoa, Aha. bueno, aktibidades berdinak eskaintzen ditu. Bai. Astean zehar bada hitzorduarekin, Aha. eta museoa erakusten dute, eta trufa esperientzia bada, zuk bazoa zela Boilurra bila. Ah, bira. Ikusi alduzu nola den prozesu Ah, osoa. bira, ze ongi. Bai, Hori eta txik- gero dastatu egiten duzu. Ah, bira. Hoi txikian dako ere bai, ongi, Bai, ez? oso polita. Erakusteko nola biltzen den, eta jo, Eta hori irekita dago, astean zehar erre bai, erran duzu, ez? Astean zehar bada hitzorduarekin, Aha.
Begira, hemen badaude iturri txikiak. Ikuste dituzue iturria? Bai, bira ze polita. Badaude gehiago, Bai, hortik? hemen dago beste bat. A ber, bira, goazen grabatzera. A ber, ikusten duzuen, hortxe? A ber, kamerakin. Bira, ze ongi. Edangarria da. Bai, Ja. manantialura. Bai. Ja, gero bakoitzaren Bakoitzak arduraz. erabakiko du, edan, Hori da. edo ez edan, edo, ara, guain malda, Bai, orain Guain malda. aldapa, Eta piñon txikia! eta kamara erori da. Holaxe. Kamarakin arazoak berriro ere. Bueno, guain ari gara, haietuko gara ganuzara, ezta? Bai, ganuzara. Ja, más o menos ja... Eta ganuzatik lokizera badago beste igoera bat. Bai. Ganuzako portutik. Baino ez dugu hartuko hori. Ez, Vale. artea gara, Artea. joango gara. Ongi. Bidea polita, gustatzen zaite, bidea, Joe. Eta nabaritzen duzue bisitariak etortzen direla distrito honetara? Udaran eta horrela? Baduzue, ez dakit, turismo bulegorik edola pixkatik... Boiurraren musea turismo bulegoa da. Eta etortzen da jendia, ez? Osea, Bueno, bai. Nahiko zenuketen gehiago etortzea, ara. Bueno, ez gehiago ez gutxiago. Azkenean, bai, irikitak. Osea, guk leku polita dela ikusten dugu, Boiurraren museora noski aprobetxatzea ongi dago. Eta Lokiz erakustea ere gustoko dugu. Claro. Bai, beti. Ostia, Bueno, aldapa bai da, eskatzen duguna, bizita arduratsuak, ez? Turismo arduratsua. Bai. Baina bizitzan guztia bezala. Hau okerrena da, bai. Bai, ez? Bai. Eta nahita nahi ez, zuhaitza horiek, dire Boiurraren zuhaitzak? Ez. Enzinak dira. Bale. Mikorrizatuak dira, sustraiak. Aha. Orduan landatzen dituztenetik, sartzen dute entzina berezi bat. Lehen ere, nola da? Beste zuhaitz mota batzuk sartzen zituzten. Baina ez ziren ongi atera. Orduan badakite zuhaitzik hoberena badela entzina. Aha. Orduan mikorrizatzen dute sustraia, ez dakit nola, Aha. kimikoki. Bueno, kimikoki ez, sartzen dute onjoa. Bale. Eta ja hori landatzen da. Eta hortik 7 urtetara, ateratzen dira. Hasten dira ateratzen. Bai. Venga, pues, ganuzara, ez? Hemen dago, ez? Hau da? Hementxe dago. Vale. Eliza. Ganuzan hemen badugu frontoia. Aha. Baiarako frontoia. Non palan aritzen dira eta asko gainera. Bai. Bai. Palazaleak dira. Eta hemendik. Larrion. Hemendik Larrion eruntz aterako ginateke. Oaintxe goaz, Arteagara. Eta Arteagatik hartuko du ja bidea, Zufiako irudiak ikusiko dituzu ere bai. Eta hortikan ja berriro baguzi Boilurraren museora, eta horre emango diogu ja gure etaparen. Bukara ikusi duzu ze gidari turistiko ona harrapatu dudan hemengo distritoa ezagutzeko. Venga, guazen. Hala, guazit. Igual...
Hemendik zuzen, Bai. Galdeanora joango ginateke. Galdeanon badaude topo... nola zen? Bueno, txirrindulez ibiltzeko ibilbideak, baina Mendikoa. mendikoak. Bira, pues hori ongi dago ere bai jakitea. Toporrutas. Toporrutas. Bira, dena reikto ikusten duzue, bueno, ez dakit antzematen duzuen, kamaratik, baino reikta luzea. Así que hortxe disfrutatu. Bai, aurrean Jurramendi ere. Ez dakit antzematen duzuen, baino, bueno, pues eso, saiatu nahi zuei ikusten, baino ezinezkoa da kamera, mugitzen da pila bat. Txirrindulaz ere ni hasi nintzen, zelen kotxeaz nuenean, askotan ere, jeitsi behar izaten ginen Lizarrara txirrindulez. Eta hor hasi zinen gehiago ibiltzen ez, bizikletarekin. Bai. Gero ja... Eski herri hauetan, mugikortasuna ez da oso erraza. Ez. Ez dugu autobusik eta horrelakorik. Hemen Arteagan badago pentsu fabrika. Fabrika bat. Bai, fabrika bat. Eta behiak eta oso garrantzitsua da herri honetan, bai, ganaderia. Bai, gainera jende gaztea ere, Bai. Semea gelditu dira, bai. Hor ikusten duzu hemen fabrika. Bai, piensos... Ega. Ega. Bale, orain Eskubira. Bale. Metauten, hortxe ikusten dugu, kartela, eta hemendik, eskuinera, eta itxita da, ez. Ondotik. Arteaga. Concejo de Arteaga. Bueno, pues guantxe hartu dugu ja. Hemen behiak eta... Bira, bai. Bueno, hartu dugu Arteagatik oaintxe Metauten edo Boilurraren museorako bide hartu dugu. Oraintxe zuekin gaude, ondorioak ateratzeko eta
ba, agurra egingo dugu hortikan, bale? Hemen kamarakin kontzen ari naiz eta oraintxe bidea ez da oso egokia, hasi oraintxe bertan nauzue, ba, ibilbidearen nondik norako aztertzen eta agurra egiten. Bueno, Jana, jetu gara, ezta? Bai, hemen gaude. Orain bukatuko dugu, Boilurraren museoaren ondoan dagoen beste eraikin batean, udaletxea dena. Hau da, hemengo distritoaren udaletxea, Duela gutxi berritu zen, bueno, duela urte nahiko berritu zen. Bai. Guain erakutsiko dizuet, bale? Biziketarekin buelta eman eta guaintxe... Eta aktibidades berdinak ere egiten ditugu. Ayuntamiento del distrito, gaina jartzen du, distrito. Bai. Eta zuaitza hori da. Hortxe, bira, hortxe. Bueno, pues Oiana, hementxe utziko dugu gaurko etapa, ikusi duzu ez etapa aldapa bazun, bai, baina nahiko polita, herri txikietatik pasatzen gara, oso lasaia hori egia ere, bai. Eta ez dakit, nahi balen baduzu azkeneko hitza zerbait ere antzi edo zerbait ere nahi balen baduzu erran. Guain da zure momentua, nahi balen baduzu jendiari animatu honat etortzera eta hori dena, pues hortxe duzu kamera eta zuk erran. Ba noski, bai, animatzen zaituztegu, ba, honea etortzen, eta bizita egiten, eta gure naturaz disfrutatu, boilurra pixka gehiago ezagutu. Nik dut tarea pendiente hori egin barra dut, bai. Eta herri ezberdinak ere ikusi eta jendearekin aritu, azkenean leku bateko altxorra ere jendea da. Bai. Hori da, pues hortxe, eskerrik asko nerekin hitzordua egiteagatik, eskerrik asko ere bai erakutsi didazun bide guztiagatik, hau geldituko da listan bertze bat atxatua, egin dugula, ezagutu dugu, hemengo Metauteneko distrituan ni Nafarra izanik ere hau ez nuen ezagutzen, hasi hortxe gelditzen da. Gonbidatzen zaituztegu etortzea, gonbidatzen zaituztegu Boilurraren museoara ere etortzea eta bisitatzea. Erran dugu ere bai trufaren esperientzia edo, ez, nola... Trufa esperientzia egin alduzuela. Itzordu hartu eta... Hoi da, hasi hortxe... Eta Baskal Navarrotik pasatzerakoan, gutaz gurekin gogoratu. Hoixe. Pues hortxe utziko dugu gaurko etapa, espero gut hortxe gustuko izatea, hasi hurrengo batin ikusiko dugu elkar. Gero arte... Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.